Goraintziak Leioako kampuseko ostalaritza eskolatik, zehazki jatetxetik. Gaurkoan adimen artifizialeko aplikazio bikain bat dakarkizuet. Bideoetan ahots bikoizketak egiteko aplikazioa da, horrela apurtu ahal izateko guztiok ditugun hizkuntza hesiak. sdapps.ai loturan aurkitu alduzue aplikazio izugarri hau. Hortaz, sdapps.ai erabiliko dugu, hain zuzen bapateko itzulpenak edenbora errealean, gainera, egin alizateko. Irudikatu momentu batez kazetaria zarela eta Mbappé futbolariaren prentxaurreko batean zaudela, baina ez dakizula frantsesez. Horretarako, sdapps erabil dezakezu. Eta Mbappéren adibide horrexekin egingo dugu aproba, ikus dezazuen zelan funtzionatzen duen aplikazio honek. Qu'on va régler très vite parce que voilà, il y a une compétition qui arrive et on va pas se créer des problèmes. We have a country to win it, but then I think that to talk about football sponsorship, it has changed. I think you know it better than me. I think most people here, they are in the world of football. You have been in the world of football longer than me. Ils sont dans le monde du foot depuis plus longtemps que moi. Le monde du football, il a changé. Il y a une nouvelle vague qui est arrivée. I'm not asking much. It's just that I have a career and I want to manage my career. Aplikazio hau oso egokia da, onlineko mintegiak eman alizateko, webinar izenekoak izaterako, hizkuntzei erreparatu gabe. Gure ikusleek hizkuntza desberdinak erabiliarren, problemarik ez dugu izango, eta horrela entzuleria oso zapala izan dezakegu. Aplikazio honi buruz gehiago jakiteko, esan dezagun, Telegram aplikazioan ere badaukazuela informazioa segitzerik, eta Chrome luzapen bat ere baduzue.